definitu atretzo hitz batean. Hitz batean, eske dira gauza asko. Zeren atretzo familia bat da. Bai, nik esango nuke familia. Hitz bakar batean nik uste divertigarria, jarriko nuke hitz bezala. Uste dut familia dela hitz egokiena. Bale, elkartasuna. Zein da zuen lana musikalean urtean zehar, azaldu xehetasunarekin modu orokor batean. Pues gure lana urtean zehar eszenografia eraikitzea da, adibidez materiala mozten, elkartzen, margotzen. Azkenean guk egiten duguna da, plano aldaketetan, guk egiten duguna da hori aldatu. Adibidez, baretan, fondo bat igo eta beste bat jeitsi edota baita ere laguntzen dugu bestuari aldaketetan plano bat bestera aldatzeko zeren. Bestuarioz aldatu behar direnean horretan ere laguntzen dugu. Gure lana garrantzitsua da showa aurrera eramateko izan ere. Imaginatu akrobatak edo aktorek edo dantzariek egin beharko balute gauza guztiak mugitu, aldo batetik bestera, eta gainera jakinda hurrengo estenan bere jekaterako direla. Horretarako gaude gu, eta gainera hori egingo ez balute oso zaila izango litzateke show oso bat sortzea estena bakar batekin. Atretzo egiten duen lana urtean zehar, da orokorrean gero antzezterako orduan edo showa egiterako orduan behar diren gauzak edo objektuak prestatzea. Orduan, atretzon egiten duguna urtean zehar, objektu edo gauza horiek diseinatu, eraiki, margotu eta orokorrean prestatu. Zer egiten du zuen taldeak ondorengo ikasgailetatik? Adibidez, zientziak musikal batzuetan erabili ditugun kemodukoak egiteko produktu desberdinak hasi behar izan ditugu. Teknologia gauzak egin aurretik programa batzuen bidez sortzen dira. Gero ingenieritzan erabiltzen duguna, azkenean poleak dira, eta gero baita ere pisu eta kontrapisuak, mugimenduak eta eszenografiaren diseinu teknikoa eta horrela. Atretzo basikamente artea da, margotzea arte bat da, edozein gauza bezala, musikalean abesta ere arte bat da. Eta asko gustatzen zait artea, eta uste dut atretzo artea dela. Eta matematika zerbait neurtzen dugunean eragiketak egin behar direla.